Bueno, ba, boteretik etortzen baldin bada e, bi silaba daukan hitza orduan malo, no ez fidatu. Elebitasuna, edo bilinguismoa, hori badakigu zer den, bagenekien zertzen, baina hain demostratzen ari da urtez urte. -zurte. Azken batean, e, elebi duna izaten da Euskalduna. Eta besteak erdaldunak ez du ikasiko, ameka txapa ematen badi tu hemen ere, edo ameka txapa ematen badizko gore bai. Beste gezur bat, elkar bizitza edo biziki detza. Eusten, ja, bardura badela bien arte, baina azken finan, beste gezur bat. Hor, mendekotasunaren E, normalizazioa da ontzat ematea harreman e, batere ona estena e, azken batean komikian eta marraztu genuena hau ezta bizitza ez ezta kidetza ere hau ezin dugu ontzateman eta e, beste hitz toksikoren bat adibidez alde bi kotasuna Ez kuina beti baliatu izan duena, hain ezkera ere baliatzen duena, baina hemen ere ez da alde bi kotasunik. Eunda da berroi artikula eman ezkero, eman du Robinsonek ostirali. Ostiralik ez tio ematen alko, beraz, alde bi kotasun posiblerik ez da. Hemen menderakuntza utxa eta gordina da. Beraz.